esplikau zein dan zuen, hau da zuen etxea edo zer da? Hau da gure etxea, eta gopen dugu. Hau zera pasillo sartzeko. Bai. Hau zera nire etxea, hau da laia. Ogea! Hau da nire ogea, hau da laiana, eta hau da irune. Oso ondo. Eta hart baten kanalen, baina hoina ipini dugu nire ogea. Eta ikusi hau da oso barrera. Oso ondo. Kontu ze bota behar dozu dana. Bueno, neskak oso politia geratu da hau, Lora baten itxura deko. Ah, bale, gero nator grabatzen, bale? Bale. Bale, lasai. Zer ramet? Hiri bat, sabi zeiken. Oso ondo. Oso ondo. Hori soltau, Zelako bat, ez jauzitzen dago mia. Eskatu markelia ber.